justu altxatu da. Beste hau berriz, lurrari muin eman barik ezin joan. Txirrara garrisa zalantza barik Arrasateko San Juanetako entzierrua. Baina gaurko alabasan etzan ba gizarte gaixetaz, 80ko hamarkada buelta hartako gatazka eta problema hiriburuz. Bai, eta ez dago entzierrorik zaindarixari kantuaz, hasten estanik. Gaurko lehenengo geldialdixa hortaz, osasun arloko lan gatazkan. Arrasaten ziarduen langileek ospitaleko sukaldia hartu edoin protestan. Ze asmo, antxe kieto eta kantuan ikea. Bueno, lo que queremos un poco es que se nos oiga la situación precaria que tenemos ya con Enisalud desde hace 8 años, en el que no salen las plazas a concurso. Y son plazas, han salido siempre por méritos y en realidad tenían que ser nuestras. Ahora Osakidecha, al pasar toda la red de Osakidecha, nos encontramos con un Mario González, que es el director general de todo Osakidecha, y propone el sacar las plazas o una oposición de oferta pública sin valorar todos los trabajos que hemos realizado. En el Hospital Comarcal del Alto Dema pues somos un colectivo de 60 eventuales y entonces corremos el riesgo de quedarnos sin trabajo, ya que Osakidecha pues pretende sacar un número mínimo de plazas a concurso de oposición. Entonces pues gente que lleva más de 5 años trabajando corre el riesgo de perder ese puesto de trabajo pues por un examen. Osasun arloko langileak azarre eta zuhiltzaileak bebaizu. Bueno, gu egiten dugu hau batez ere negoziaketa bat bultzatzeko. Ze diputazioa ez dauka inolako asmorik negoziatzeko gurekin, ezta? Eta gure bi puntu eskatzeko dira, alde batetik plantilla gainditzea, ze aurkitzen gara kasu batzutan, hiru bonbero bakarrik gaudela turnoan irtera bat egiteko. Eta gero beste aldetik turno bat negoziatzea. Orain gaude 5 txandaka, deitzen dana, eta nahi dugu hori negoziatzea. Gusten du? Bai. Protesta klasikoago bat jarraixan. Industria arlokua, metalgintzakua zehazki, konbenixo kolektiboaren alde, lanorduak gutxiketia eskatuaz. Esandakoa, klasiko bat. Haino juta ez gauzena da, greba baten arrakastia relatibizaiten entzuten. Gaurko greba Arrasaten, pentsatzen dugu, ez dela izan, adegin postura behar zuen bezalako erantzuna. Zeratik adegi, patronala, datika da, fabrikaz hasi langileak pacto de enpresakin konbeniotik kanporatzen. Eta horrela, gaur zonan esan likegu lortu dutela azbezubian hori egitea, baita ere Altosunos de Bergaran, eta horrela patronala eta adegi ari dena lortzen da poliki konbeniotik langileak ataratzen joan. Eta horrela ez dugu lortzen behar dan bezalako erantzun. Y aquí tengo que llamar la atención que hoy, a las 8:30 de la mañana, nos hemos juntado solo 20 compañeros en el piquete. Menos de 20, Igual no llegaría, igual éramos 17, como dice el compañero, por ahí, alrededor de 20. Y eso
No vale, no vale. Arrasaten Severo Altuve ingurua da urtietan konzentrazio eta manifestazioen kokaleku edo abia puntu eta akabera. Antxe izan zen emakumeen batzordiaren beste haube. Gaixa abortua. Queremos disfrutar de nuestro cuerpo y de la sexualidad lo más posible. Queremos poder elegir con quién queremos estar de acuerdo con nuestros deseos. El juicio de Iruña a la ginecóloga y los dos ginecólogos ha vuelto a poner de manifiesto la no validez de la ley del PSOE tantas veces denunciada. Una ley que no sirve a las necesidades de las mujeres, que no garantiza el derecho a la intimidad, que permite que asociaciones como Acción Familiar puedan sentar en el banquillo a profesionales de la medicina. Por tanto, pensamos que hay que seguir luchando por una ley que permita a las mujeres abortar dentro de la sanidad pública, siendo la mujer la que decida. Debagoieneko hainbat herritako lagunak Severon eta hortxe zela ez Arrasate telebistako lantaldia be. Antza danez dana dala danak ez eusen gustora, ATBek gaixari egiten otzan jarraipenarekin. Eta kasetarixa defendu inbiar. Momentu honetan mainguru bat egiteko ez daukagun medio tekniko. Mainguruan ezin dugu momentu honetan. Si no se trata de mesa redonda. Megafono bidezko elkarrezketia. Parte y no a la otra, cuando las que tenían concertada eran estas. De todas maneras, yo creo, o sea, que puede ser un desastre aquí debatir. Bueno, relaja gaitezen apur bat. Gabonak, gabonak. Parentesi bat hainbeste problema artean. Oparixak, ilusinua... Eta ardurak eta aldarrikapenak alde batera denbora batez. Edo? Gentie gure dago zoriontzu izen gerute gauze gehiago eukite. Tener y tener más cosas, esaten dana. Eta beste aldetik, beste helburua gure daune bezartu apurka-apurke da kontra la ideología de utilizar y tirar. Osea, hau da, akostumbrautegaz gauza bat utilizau momentutxo baten eta gero segituen botatie. Da hor, kontesto horren rollutxo honen erdixen, dau guk zentradon kanpainei. Kanpainei konkreto da, gure dauke, gorostixe, eze baitie. Da gorostixe eta musgu eta, bueno, susterra daukien olako planta guztiek. Eta gorostixek pentsetan gau daukela kualidade asko. Planta nahiko berdie eta horrexek itxakona gauzten. Eta horretxatik behorretik animalixa askok jaten daue. Talde ekologista geutzen batetik eta gero helburu zehatzagoetarako edo leku konkretuekin lotutako taldiak. Adibidez, zain dezagun Urkulu. Zein da protesta ekintza honen helburua? Bueno, zain dezagun Urkuluk antolatu dugu ekintza hau. Bueno, apur bat kajalaboralak Urkulun gure dauna iti gaiti. Bueno, kajalaboralak dakitzuen morun gure dauna iti etxe barri bat Urkulun. Eta hori apur bat distrazaute de bien sozial. Bueno, guk uste dago, bien sozial, behin bezilikela izen gauze bat aspekto ekologikueko ingurunekuek kontuen ez dizenien eukiten. Eta jente geixenan aurkak kajalaboralak hori kontuen ez eukite gure dau etxe bat eitie. Euren eitzak isa da, badokiela ja dorretxe bat, eta badokiela edifizio hori, eta bertan horren onduen bidabiela bestia. Oin dauen zera etxe hau, lehen esan duten moduen oso txiki geratu da. Eta amplietie, komeni da, oso hurbil, ez da amplietia. Ezin fan urrin, ezke bestela hamen, gela batzuetan, formakuntza egin, eta gero lanain bida honien, mendik 500 metrora, esate baterako fanbier badaue, ez da hori praktikue. Kalian daneako iritzixak eusen. Hori da, ze etorkizun dakar horrek, guretzako. Horri begiratu biekako. Nere ustez, horren etorkizuna baikorra da. Nere ustez, uste asko da, baina nere ustez etorkizun baikorra da. Orduan zer, bai ala ez. Baikorra baldin bada, bai ez da. Hori bakoitza nere. Hori, bai, agur. Hori da asatzan. Eta Urkulu dago koruetan.
Orduen hori da Donostian Amaran obrak egin eta salvemos la Concha, berdi. Orduen, zer badau, esaera badau, ordea zaten dana, que tiene que ver el pompis con las temporas, no? Jendi diru eukitzen badu, dana leke egin. Da guk ez ebez, así que batzundako bai da, beste batzundako ez ebez, gaizki. Atzenian ine baina txioi. Zain dezagun Urkuluk bere helburuik lortu ezarren topagotzan alde honik azpiegiturian kontra egin jako lanari. Eta ezan lehike, kampaina horita dixo horrek eukidagoela behintzen leheuko aldiz, hemen baiaran honetan leheuko aldiz apur bat, respuesta bat emuten dana problema ekologiko bat egin, kontestazio emuteak. Eta hainetik kontu horrek da, kontestazio emuteak problema ekologiko bat kajala bat sortu duten. Eta ekologia geixau, kasu honetan beste baiara bateko gaixa, Euskal Herri mailakua bihurtu zana. PSOE, PNV, Euskadiko Ezkerrak eta EAK aurkeztuko dute mozioan, eta erakunde armatuaren aurkako eta Leizarango autobidearen aldeko jarrera eskatzen da. Alderdi hauen ustez eta autobiaren auzian sartu zenetik, ezinbestekoa da obrei lehenbailen hasiera eman eta autobia aurrera eramatea. Eta erakunde demokratikoen arteko lehia da hau, eta gizarteak aurrera egiteko ezinbestekoa da erakunde demokratikoek irabaztea lehia hori. Honela eta Arrasateko udalak mozioa onartu eskero, etak bere mehatxoak utzi eta obrak lehenbailen hasi daitezela eskatuko luke udalak. Arrasateko Herri Batasunak bestalde mozio alternatiboa aurkeztuko du gaurko plenoan. Atxoeren ustez proiektu ofizialak izugarrizko kalte ekologikoak sortarazten ditu Leizarango inguruetan, eta momentu honetan dauden proiektu ezberdinen konparaketa publikoa eskatzen du, behar izango balitz erreferenduna ere onartuaz. Ezpatak altu daude alderdi ezberdinen artean. Lurraldea koordinakundiak ibilbide alternatibo bat aurkeztuen Leizarango autobidian dako. Ingurumenan dako hain kaltegarrixe izango etzana. Eta ara zintzan Lurraldea koordinakundeko bozera maila. Ze aldaketa daude abi proiektuaren eta orain bultzatu nahi den alau proiektuen artean? Oso labur esan da, aldera asko dago eta diferentzia asko daude bat eta besteren artean, baina nagusiena eta nik uste importanteena, Leizarango proiektua, Leizarango Parke Naturalaren proiektua baldintzatzen zuen goitibera. Zeren, ez da onargarria une honetan, Europan edo mundu osoan, parke naturala bat eukitzea eta parke natural horren erdian autobide bat pasatzea. Hori ez da inun gertatzen eta hemen ere ezinezkoa da. Eta orduan, Leizarango trazaketa parke naturalaren erditik pasatuko zen, eta A4 edo Belabietako trazaketa Leizarango parkearen proiektua libratzen du eta geroari begira posible izango da Gipuzkoarrok parke naturala handi bat eukitzea gure bihotzean. Hainbat herritan izan zian autobide proiektuen hasierako ibilbidean kontrako ekimenak. Arrasaten adibidez, udaletxean itxialdisa eta gozegreba egine behin, zenbait gaztek. Hoia goetan beratzi prestuma gazela esan diko da, goetan beratzi prestuma gazela gozegreban. Aitor, zela esazezu eia, bostegun gozegreban egon dozti? Nahiko ondo, nik uste no baino gutxeo gogorra da, hau eruelik, gozi sartzen da, ez? Ikusten gau, el menú del día de Carlos Arguiñano, ondo, un bacalao itxejok. Pertsona egokisa hortaz Arguiñano beste batzuk preparautakoa juzgaiteko be, zela ez? Ia, nun itxi dugu gauzia, Arrasateko udaletxeko osoko bilkuren aretuan. Hainbeste gatazka artean, udal gobernu osaketako akordizua Herri Batasuna, EAJ eta EAN artean. Bestiak Euskadiko Ezkerra tartean, kanpuan. Herri Batasuna, PNV eta EA bezalako hiru alderdi udaletxe baten gestioa eramateko ados jartzea, nik uste Euskal Herrian hori gertatzea gauza importante bat dela, eta gauza onoragarri bat izango dela. Proposamena ingutzen atxeruko alkatiei, eta berak onartzen jozku, guk esan ginen gauzak eta hola sartzen gara, herriako lan eitzeko. Zuen kontu, EAren kontu gelditu dira, zerbitzu batzordea, ongizate eta osasun batzordea eta gaztei batzordea. Pozik banaketa horrekin? Banaketakin konforme gauz, uste dugu guk programan jarri genituen gauza asko komisio horietatik bideratu lekezela,
eta gero banaketiekin baino posizio gauz lortu dugun peso espezifikoekin, ez da? 3 konsejalgare eta 3 komisio lortu ditugu. Herri Batasunak garbi eta argi jakin dezala euren eta geuren artean nolabaiteko alde garrantzua dagoela eta horixe bortizkira dena dela. Eta hori konpontzen ez den bitartean ez gaituela euren gobernetan izango. Abertzalien arteko batasuna bi alderditara murriztu zan berriz Aretxabaletan, autodeterminazioan gaineko mozio baten. Alkatetzi eukaneak eta HBek egine behin bat. Pozik gaur hemen udaletxean hartutako erabakizaz, autodeterminazioari buruzko mozio hori onartziaz? Noski, hombre, azken ordura arte ez genekien ze pasako zen beste alderrekin ziur, baina, bueno, izan dako emaitzarekin, noski, pozik. Koldo, zerraitik hasten ditu da Euskal Alderdi Jeltzalea autodeterminazioaren aldeko mozio horietan? Uste dugulako, udaletxeetan, eta konkretuki gu Aretxabaletako udaletxera etorri garela, konkretuki eta zuzenki Aretxabaletari dagozkion gaiak eta lantzera eta bideratzea, ez. Orduan, horrela denez eta bestela horrelako garrantzi eta mailako gaiak tratatzeko beste foro batzuk baliogarriak eta gu onartzen dugunak dazenez gero, uste dugu bertan tratatu behar diela, tratatu dien bezala. Egoera hau da independentzia asuntu eta nire nire etxin bizi zen dutelako eta mamaitu izan dutelako eta aldorretik posino, hori por supuesto. Lo único enbidena da, independentzia asuntoretan ez da bakarrik deklarazioa aldarrikapenain eta horregaketan da. Independentzia, autodeterminazio eta lan guztionek enbidena da sakondu, landu eta azkenien topa horren mamina. Independentzia, baina zelanga independentiek. Ekonomia arluen, sozial arluen, lanen arluen. Da hori da enbidena. Da hori eta jakunak, claro. Uste dozu, ongo da aukerarik hori aurrera erbeteko, mamitzeko independentzia hori? Aukerak badiru gaurko egoera honeaz, igual gatxe izango da, baina uste saiatu emigarela. Saiatu emigarela, beste gauza asko indala urte batzuk imposibile zienak lortu izan direlako, eta politxo danok, nik uste norberen bakotxa beren bolonate honenakin eta lanetiko gogo guzti pintzen baldin badu, aurrera atako. Ze pentsetan duzu, azken aldixen independentzian inguruen sortu den eztabaida horri buruz? Nire izidazu, ni politika kontu ikusten nahi zerrez. Nik ikusi dozelan dagoen gauzia eta ez dena izerre, Baina opinion batek... Beste bat ez dizute zerre kontestatuko. Baina opinion batek ikozu? Baina noia kontestatzen ez zerrez, Bale, eskerrik asko. Ze pentsetan duzun, azken aldixen kalien sortu den eztabaida horri buruz independentzian inguruan? Eskandalo hori, txarto, oso txarto. Independentzia eta gura dagoena eskatu da xela, baina pazifikamente. Zer pentsetan duzu independentzian inguruan sortu den eztabaidei buruz? Ez, bueno, goia galdera. Galdera zaian eta bai. Eukiko ze opinion bat, pero... Ez, bueno, que coñazo gainera, goia galdera. Ze iritzi dauketzu kalien azken aldixen independentzian inguruen dagoen eztabaidei buruz? A ber... Bazakit. Ezakit, nahiko jente dau oso ondo bizi dela eta ez duela nahi independentzia. Zeu aldeko ez? Ni bai. Zer pentseta zu azken aldixen Euskadi maila politikoen dabilen urteten independentzia buruzko eztabaida hori? Hori difizila da. Beste asko gauza dauz. Ondio, drogia eta... Ara meixon be alderdi igualen babesakin onartu zen Aretxabaletakoaren antzerako mozio bat. Bueno, Mikel, ze gaurko erabakizaz pozik, ero? Bai, oso pozik. Gaina, jakinik arauan dala lehenengo erresa, oso pozik. Beste aipagarri da adibidez, EA eta HB adibidez gaurko honetan akordi batera aldu direla mozio hori aurrera ateratzen. Gu alde hortatik zabalik gaude ez, beti izan du, gu kontzeptu zabal baten alde gaudela, eta gu gusten dugu
gauza dalen gainetik eta pentsaka dalen gainetik dela, Euskadinen askartasunaren bidea ez da egin beharra, eta gainetik Euskadi independente esaten dugu eta gu horrekin gaude, eta horrekin hor jarraitzen dugu. Zer itzi daukazu gaur hemen Armaixoko udaletxean hartuan erabakiari buruz? Ni alde batetik partido bezala lehenengo posin hau. Zatik, sei izen gare bentzete gure mozinua onartu dugune. Beste kaldetin ikuste dut Euskal Herrixen ez Aramaion bakarrik herri guztietan inbizala olako zehozer. Zatik, azkenien apur bat ahazketan gabitz Euskalduna garela eta zer gure daunero nora goiezen. Eta 80ko hamarkadako gai izarretakoa izan zana gaurko saioa akaboten fateko. Insumizioa, zein bestela. Zerbitzu militarra, militarismoa, ejerzitoa. Gaur egungo gizartearen ezaugarririk aipagarrienetarikoak direla esan daiteke. Eta ez orain sortua direlako. Gizona gizon denetik existitu du eta militarismoa gizartean. Baizik eta gaur egun ejerzitoek lurra bere osoan birrintzeko beste indarra lortu dutelako. Aspaldikoa da baita ere militarismoaren aurkako jende eta talde askoren jarrera mundu osoan. Dena dela eta Euskal Herri eta Estatu Espainolari dagokionez behintzat, azken urteotan izan du mugimendu antimilitaristak garapenik handiena. Soldaduzka eta ejerzitoaren aurkako jarrera areagotu eta indartu eginda azken urteotan. Gaur egun, 74.000 kontzientzia eragozle daude estatuan, eta hauetari gehienak Euskal Herrian. Ze pentsetan duzu soldauzkei buruz? Soldauzia? Ez da genik. Ze esan be. Normala. Taipanik. Nik edadian txina pasauta dukatela. Ez da gipa. Ni bat abez. Alde bez da kontra, ni soldauzietako zake. Jaren jana honi olako gauzetxea. Eta ze pentsetan jatzu insumisuak eta soldauzkian kontra eruten dago zen kanpaina? Ondo. Bai, ondo pentsetan, hori gaztiak beste modu baten pentsetan dozu eta ne hortan hau. Ze pentsetan zu soldauzkei buruz? Nik umek ez dago eta ez dakitxe ze borrek nire. Ez dakit nire erik. Baina, Ofenizioekiko zu, ez? Ni horretxik genien hori sartzen. Ze pentsetan duzu soldauzkei buruz? Soldauzkei buruz hori ez dakiz esan oin. Kontralde? Kontralde, por supuesto. Kontralde, ni ondion ez dakiz egatik baten di hori, holazen dabil infinitzea gauzak eta zer esango nuke? Nizat oso txarto dau hori legea infinitzea eta nizat oso txarto ikusten dut hori. Genti normala, genti manifestazioetan, holan. Eta insumizuen burrukia nola ikusten duzu? Hori bakotxak ikusi bidauen, ez? Zer inero, borrokan aldero, ni berakin nabil, baina ni ez dakit hauetan urte dauket eta burruketxeko bastante berandu da. Berandu ez, bakotxa ikusin bidea, ¿no? ¿Qué opinas sobre la mili? Pues que la mili desde luego hay que pasarla, pero con muy poco tiempo. Sí que os viene bien desde luego ir 1 o 2 meses. Yo ya la pasé hace 40 años y era peor y más tiempo. ¿Y qué opinas de los insumisos? De los insumisos llevan una política, desde luego, llevan unas ideas o llevan unas cosas que no están mal, su ideal es ese. Luego, por lo tanto, si lo consiguen, está desde luego los altos mandos y en la organización o en la administración. Ahora, a mí me parece bien. Lo que ocurra a la mili no debe de ocurrir. Me parece que está mal la mili. Ahora, que sí, el quitarla radical, alguno tiene que ser. Ze bezeta oso soldauzki buruz? Ez zala hon behar. Soldauzkien kontra nahu guztiz. Ez soldauzka eta ez beste bat, ez zan hon behar. Eta insumisuak eruten dauzen burrukia, ze petzetan duzu? Logikua ez bau behar fatea, ez dia faten da punto. Ez txako obligau behar, uste honik. Etxako obligau behar adibidez golkoko gerrara fatea.
Abuztuaren lehenengo egunetan, hasi zen gaur egun mundu osoko egunkari eta aldizkarietan albiste gai nagusiena bilakatu den auzia. Irakek indarrez Kuwait hartu izan da hain zuzen ere. Etorrenan aurrian, han eta hemen sortu zidan gerrian kontrako ekimenak, baita adibidez, Arrasaten be. Gerraren aurka dagoen jende guztiaren fronte zabal bat, ez? Ordan, egia da Saddam Husseinek egindakoa kondenagarria dela eta kondenatzen dugu, ez? Baina, mendebaldeko gobernuak ez orain bere aurka dauden gobernu hauek eta duela gutxi arte bere lagunak ziren izan diren gobernu hauek, ez? Kuwaiten soberania eta demokraziaren atzean gordetzen dute benetan gerra honen benetako arrazoia, ez? Petroleoa. Badago nazional mailan konbokauta, gerra hasten badago konbokauta bilera urgente bat, komite guztiendako. Estaríamos en guerra a partir de las 7 de la tarde. De la mañana. O sea, estamos ya en guerra, vamos. No, mañana. Pues no estamos en guerra todavía. Bueno, gerria izan zan azkenian, tamalez. Zorionez, Inigo Irasuegi Arrasatearrak ez eben alakuetan parte hartu biharrik izan, insumiso salako. Kartzelia ezautu eben ordia, baina urten be egin zan. Makina bat gatazka eta burruka, batzuk galdu eta beste batzuk irabazi. Hala izan zan.